Surfing is the only life, the only way for me. Now surf, surf with me. 20. mende erdialdean, surfa Hawaii, Australia eta Kalifornian zehar zabaldu zen. Checking out the surfing scene to see if I would go. Gaur egun ordea, munduko txoko askotan egiten den kirola da. That's when I know my baby and I will have a good time. Going surfing, dip-dip-dip, surfing, dip-dip-dip, surfing, Baita gurean ere. dip-dip-dip, dip-dip-dip. Bada itxasorik beharrez duen surlaririk ere. Surfing is the only life, the only way for me. Now surf. Hori ez da ordea olatu perfektuaren bila dabiltzanen kasua. Baina olatu perfekturik existitzen alda? Gezurra badirudi ere, aizarna zabalen topa dezakezue. Olatu artifizial honen atzean 10 urteko lan gogorra dago. Eta sistema mekanikoak, fluidoen dinamika eta ingeniaritza aeronautikoa eta industriala uztartu behar izan dira horretarako.